Nola erabili txokoak ikaskuntza ikasleekin batez ere, erdiko foro nagusi hori, erabili dezakeguna, mezuak bidaltzeko, baina baita ere materialak eta beste bat gauza, ezta? Foroan ordea, botatzen ditugu mezuak denen bistara geratzen dira. Hori ondo dago, sei ikasle balin baditut denak maila bere txukoak, baina 3 ikasle balin baditut eta bakoitza maila batetan balin badago. Hautu ikaskuntzan gertatzen dana alegia. Baldago modurik ikasle bakoitzari berea botatzeko besteen gandik aparte. Bai, badago modu bat. 2 paso eman behar dira, eta beraz pixka bat ibili beharko duzu hor pixka bat ikastaroaren tripetan, baino ez izutu oso erresa baita. Orduan, argitzeko, gu nahi duguna da, bota mezu bat forora eta mezu hori ikasle jakin baten gana bakarrik iristea. Horixe da ingo duguna. Ados? 2 paso, esan bezala. Lehenengoa. Lehenik eta behin, taldeak sortu behar ditut foroan, eta talde bakoitzean ikasle bat esleitu. Horixe da oraintxe ingo duguna. Joango gara ikastaroko partaidetara. Hau dira, ni ditudan ikasleak, 2 ditut, kasu honetan. Joango naz, ona, gurpil ezarpenetara, eta ezarpenetan, hobesateko, taldeak aukeratuko dut. Utsa dago, ez daukat talderik, beraz, sortu egin behar ditut taldeak. Sortu taldea sakatuko dut, eta 2 ikasle bakoitza bere kabuz arituko denez, talde bakoitzari ikaslearen izena jarriko diot. Lehenengoa. Eta orain beste taldea sortuko dut. Ikusten da, orain baditut 2 taldeak. Baina hemen 0 honek adierazten dit ez daukala oraindikan erabiltzailerik. Beraz, orain, egingo duguna da, ikasleak eraman, ikasle bakoitza eraman bere taldera. Aukeratuko du taldea, eta gehitu kendu erabiltzaileak, eta hemen agertuko zait, ikastaroan ditudan ikasle guztien zerrenda. Erabiltzaile guztien zerrenda, ikasleak eta irakasleak. Orduan, aukeratuko dut dagokionak, sontan arantxa, eta ni irakasle bezala jarri behar dut nire burua ikastaro guzti, talde guztietan, bale? Orduan, biak, ara, jazta, itzuli taldetara, ikusten duzue, ja talde hau egina, orain beste egingo dugu. Duiz, gehitu kendu erabiltzaileak, bai? Aukeratu dagokion ikaslea eta zure burua, irakasle gisa, itzuli taldetara, eta egina daukagu. Hauxe da lehenengo pauso. Taldeak sortu eta prestatzea. Taldeak sortuak ditut, eta orain foroan egin behar ditut moldaketa txiki horiek. Horretarako foroa zabaldu behar dut, baino hemendik. Jarduera sozialetako bloketik, ikastaroko topagunea, hori da foroa, zabalduko dut. Orain joango naiz foroko ezarpenetara, hementxe ditut, eta aukeratuko dut editatu ezarpenak. Hemen hainbat aukera ditut, ez ikutsu ezer, ez baduzu nahi behintzat. Eta ona joango nahi zuzenean, moduluen ezarpen komunak. Hemen hainbat aukera daude eta azkena talde modua da. Talde moduan, taldeek ezin elkar ikusi sakatuko dut. Eta orain, gorde eta erakutsi, gordeko ditut aldaketa horiek. Eta orain, agertuko zait aukera hau. Lehen ez neukana. Orduan, orain egin behar duena da, mezua bota baino lehen, aukeratu nori bidali nahi niodan. Zerrenda hau zabalduko du, desplegable hau ikusten duzu, hemen dauden ere talde guztiak, kasu honetan nik sortu ditudan biak, eta esango dut, arantxari bidali nahi diot. Orain, idatziko du mezua, eta bidali ingo dut mezua forora. Hemen esango dit, talde honi bidali dio dela, eta mezu hau bakarrik arantxak ikusiko du. Orduan orain, Luis aukeratuko dugu, eta Luisi ere pena ez pasatzeko mezu bat bidaliko dugu.
Gehitu eztabaidagai berria. Bidali mezua forora. Eta hortxe dago. Badaukat hirugarren aukera bat, eta da, bale, ondo, baina nik hala eta guztiz ere nahi dizkiet bidali mezuak denak batera ikus ditzaten. Orduan, partaide guztiak aukeratuko nuke, eta hirugarren mezu bat botako dut. Hemen agertuko zaizkit nik oraintxe bota ditudan hiru mezuak. Hau, orokorra da, beraz ez daukat talderik, denek ikusiko dute. Hau, Luis taldekoek ikusiko dute, kasu honetan Luisek. Eta hau, Arantxak ikusiko luke. Bai? Horixe da misterio guztia. Kontuan hartu hori, beti, hori nahi duzunean, defektuz partaide guztiak dago, beraz, aukeratu behar duzula, nori bidali nahi duzun mezua. Ados? Bueno, probatu!